Faktura hori ikusi alduzu? Oraintxe bertan iritsi izan da zure etxeko postontzira. Eta zer diostazu? Etxeko aseguruaren poliza horretaz. Bai, egongelako armairuan gordeta daukazuna. Ez duzu uste paper gehiegi gordetzen duzula? Pentsa, egunen batean agian ezin izango zara zu zeu etxean sartu ahal izango. Nahikoa da. Paperak pikutara. Ez litzateke hobe izango agiri horiek ordenagailuan edo sakelako telefonoan jaso ahal izatea? Ahaztu itzazu antzinako paperak. Barkatu. Ez dizut esan nor naizen. Ni Maite naiz eta metaposta zer den azaldu nahi nizuke. Eta entzun. Gauza bat esan nahi dizut. Metapostaren eraginez, laizter gauza asko aldatuko dira zure bizitzan. Ara, irudikatu banketxetan egoten diren lurrazpiko gordailu horietako bat, irudikatu ezazu. Egunero jasotzen dituzun era guztietako agiri horiek gordetzeko moduko lekua proposa. Isilpeko eta eskutuko gune babestua. Bai? Orain berriz, interneten irudikatu ezazu gordailu hori. Alegia, nahi duzunean eta nahi duzun lekutik erabateko bermeaz eta segurtasunaz irekitzeko moduko kutxa. Gainera, dena ordenagailuaren bitartez zure eskura izateko modukoa. Horixe da ba, hain zuzen ere, metaposta. Zatoz ikustera, zure gordailu elektronikoa interneten. Orain arte, zure agiriak honelase jasotzen zenituen. Batetik, fakturak. Besteetik berriz aseguru poliza, kontratuak, soldatak eta gainerakoak. Bakoitza bere aldetik. Eta zer egin aste borraste horrekin? Betikoa, paperak galdu eta lardazkatu. Aurrerantzean ordea, metapostari esker, dena postontzi bakarrera helduko zaizu. Dena modu errazean antolatuta, eta bat ere paperik gabe. Metapostan, zuretzat garrantzitsuenak diren agiri denak gorde ahal izango dituzu. Esate baterako, eskriturak, familia liburua, aseguru kontratuak, guztiak, legez baliotasun osoa izango duten agiri elektronikoen bitartez. Eta beti, isilpean, segurtasun osoz, azkar eta doainik. Bai, ondo entzun duzu. Agian zeure buruari zera galdetuko diozu. Nolatan izan daitekeen doako zerbitzua metaposta. Oso erraza da. Euskal erakundeek bat egin dute metaposta sortu eta apurka-apurka beronen bitartez euren bezeroei agiriak bidaltzeko. Esate baterako. Telefoniako zure hornitzaileak. Hilero faktura bidaltzen dizu, ezta? Bidalketa horiek garestiak gertatzen zaizkio oso. Interneten bidez berriz, badago hori saihesterik, kontua da orain artean, metaposta sortu artean, etzegoela horretarako aukerarik. Aurrerantzean, metapostari esker, posta bidalketa horiek guztiak bide berritzaile eta seguru baten bitartez iritsiko zaizkizu. Direra bankuagiriak, direra ur, elektrizitate edo gas fakturak, zein administrazioak igorritako paperak. Hau bai izango dela guztion mesederako sistema. Eta zenbat ez ote dugu aurreratuko. Sartuko algara metapostan? Oraingo honetan barrutik ikusi ahal izango dugu. Hemen jarraitzen dute. Ez naiz inora joan. Metaposta erabili ahal izateko lehenik izena eman beharra dago. Izen ematea bi eratan egin daiteke. Batetik, webgune honetan azaltzen diren tokietara joaz. Osterantzean, sinadura elektronikoaren ziurtagiria izan ezkero, metapostaren webgunearen bitartez eskabidea eginez. Ondoren, erabiltzaile bihurtutakoan, aurrerantzean metapostaren bitartez noren eta zein dokumentu jaso nahi izango duzun erabaki beharko duzu. Ondorioz, aukeratutako dokumentuak metapostara iritziko zaizkizu. Agiriak iritzeala, ohartuko zara zeinen erraza den metaposta erabiltzea. Agiriak karpetatan gorde. Eta etiketak erabili ahal izango dituzu. Baita, bilatzailearen bidez aurkitu. Pentsa, agiri zaharrenak ere, klik bakar batekin, berriz ere eskura izango dituzu. Bai,
badakit zertaz pentsatzen zabiltzan. Segurtasuna oso garrantzitsua dela zuretzat, ezta? Metapostarentzat ere bai. Horregatik, erabateko segurtasuna eskaini ahal izango duen sistema sortzea erabakitu. Metaposta, Eusko Jaurlaritzako ordenagailuetan babestuta egongo da. Alegia, datuak gordetzeko gune seguru bezain neutralaren. Ikusten duzunez, zure onerako metaposta sortzerakoan den dena kontutan hartu izan dugu. Beraz, sar zaitez, eta metaposta ezagutu zazu.